Eskerrik asko lehenik eta behin ona etortzeagatik. Hasiera emango diogu esan bezala Zubiburu izeneko mahai inguruari Luzien daukago batetik eta Leire López Susakoa bestetik. Bueno, omen dugu Luzien etxezarreta, kontua da 40 urte ere bete dituela maiatzek, 2022an, aldizkari gisa hasi zenetik eta datorren urtean beteko ditu beste 40 urte argitaletxe gisa ere hasi zela. Beraz, bueno, zentzu horretan ere zorion aurreratuak, Luzien, eta maiatzeko kide guztiei. Astapenetik, bertara jota ez, emakumezkoek ere izan dute garrantzia lehenbiziko liburua, Itxaro Bahordarekin batera sortu zen duten maiatz argitaletxea, eta lehendabiziko liburua bere eskutik plazaratu zen, horrez gain Susak ere, Lixipe bilduma ere badauka, pixka bate emakumezkoak ere, erreferente badirelako plaza horretan, ez da? Horren inguruan pixka bat hasteko ez, apustua badago eginda edo, bueno, noiztik hasi da guzti hori. Apustua eginda emakumezkoen alde, apustu gisa kontsideratu beharko genuke? Aipatu bezala literaturak isladatzen du nolako jendartean bizigaren. Niko gogoan dut, batean hor Arantxa Urreta Bizkaiaren, zergatik panpox, lehen emakumezkoen liburu aski aipatua izan baita, hor, iragan mende bukaeran, eta bo, iparaldean ere hitza hartzeko, gizonezkoen mundua zen, ez bakarrik gizonezkoena, baina ere gizon konserbadore, pentsa molde berezi batenak, eta Euskal Herria beraientzat zorion espazio bat zena. Baina ikusi behar da, larogoi hamarkada horren hasieran, nolako aldaketak badiren. Ez bak alderdi politikoetan, kultur mugimendua, feminismoa, gauza asko indartzen ari dira, eta erran gabe doa hori sentitzen genuela. Ez gira baita espada ere hainbeste joan emakume idazleen bila, baina beraiek ere hitza hartu dute, eta etorri dira, uste dut hori azpimagatu behar dela. Ez da agintzen ahal norbaiti idaztea, bere gogoz egiten duen gauza bada. Eta behar da, ere ohar bat, posibleki poesia egiten zen hasieran. Hori lehen emakume idazle horiek aipatu dituzunak, iparaldekoak, poesi idazleak ziren, gero aldatu dute bere ibilbidea. Ez dakit, poesiak behar da lehen urratz eta nortasunaren indartze hortan toki berezia hartu du, ez dakit, Leire, hala izan den, ere hegoaldean, edo? Nik, uste, bueno, Luzienek esan duen bezala, azkenean literatura ez da arlo separatu bat, edo, gizartetik aparte dagoen arlo bat, eta esango nuke azken urteetan gauza asko aldatu direla, beste asko ez. Bereziki mugimendu feministari esker, eta gizartean aldatu diren gauza horiek literaturan ere aldatu direla. Lehen, bereziki, ez inoren aldetik, baina, deigarriagoak bihurtu dira gauza batzuk nik uste, ez da? Katalogoan emakume gutxi izatea adibidez. Iruditzen zait gauzak apurka-apurka aldatzen ari direla, baina aldi berean gauza gertatzen dela emakumeekin oro har eta da oso, musika taldekin gertatzen da adibidez, ezta? Musika festival batean zenbat emakumeek eta zenbat gizonek jo duten ikusten denean, askotan gizonen taldeak dira eta beste taldeetan emakume bat baldin badago ja emakumeen taldetzat jotzen da. Emakumeek badaukagu multiplikatzeko gaitasun hori eta iruditzen zait oro har gertatzen den gauza bat dela, ezta? Naiz eta 10 gizon egon edo 20 gizon eta 10 gizon eta 3 emakume ja badiru emakume asko direla eta datuei erreparatzen badiegu oraindik ere emakumeak gutxienekoa dira edo gara euskal literaturan. Ez dakit urtetan zehar aipatu izan da, ez? Edo bintzat kezka hori bintzat egon da, ez? Euskal idazleak perfil batekin lotu nahiko alen bagenuke,
ez dakite lotuko egunuken hor, ba, gizonezkoa akaso hortik hasita, adin batetik aurrera gokoa, edo heldua edo zara nahi gisa dituta, eta jakintxua pixka bat, elizkoia ere aipatzen zenidan, apaiz modukoa ere bai, hori zen lehenoko irudia hori genukan, iraultzen ari den zerbait da? Bai, osoki, zenta nahi batuzu, heldutasunak edo adin batetarat iristeak, kentzen du pertsona bati lehen urratxaren beldura alde batetik, eta orduan hori normaltasun bat bezala da. Gero, erran behar da, aldatketa handi horien artean unibertsitatea eta ikasketak hor direla. Gero eta gehiago, dira gazte idazle horiek, unibertsitalariak edo eskolatuak direnak, iparaldean erraten dugun bezala, eta gainerat, kanpoko literaturen eraginpean dira asko, gu pixka bat iparaldetik begiratzen ginuen larik hegoalderat ikusten ginuen, literatur latinamerikaren urratz, bortitz, aldagarri horiek asko estimatzen zirela, eta bo, ipatu gabe gaur egun emakumeen munduan, emakume argentindar, zori gaitzez beteak diren horiek, eta funtsian mundu guztian, bo, Silvia Plath edo bat aipatzen bada, edo beste emakume idazlek markatu dutenak beren denborak, heldu dira gaur egun euskal mundurat. Orduan, bon, gero gaztek ere, or, ipatu behar dugu, ere argitaletxean eragina, or, galdu dute bildu handi hori, bo, garai batean ikusten ziren Durangorat heldu jende batzu. Idazten duzu, oh, pixka bat, enetako idazten dut. Erakusten dituzu zuleranak, ez, erakutsi behar dira lagunei, zenta duzu euskara hori, danon euskara dela, ez da bakarrik zurea, orduan itzuli behar diezu, zure ingurukoei idazten duzuna, eta holako argumentuekin gabiltzan, ez dakit hori aldatu denez, Leire edo. Ez dakit, kostatu egiten zait esatea. Nik bueno, perfil bat aipatu duzu, gizona heldua, ez dakit hor esan duzun edo jakintxua, komentatu duzu aurretik. Nik ta emakumei buruz ari gara, baina iruditzen zait ez dela bakarrik horrekin lotutako gauza bat, ezta? Niri gustatuko litzaidake orokorrean euskal literatura eta susaren katalogoak Euskal Herriko biztanleriaren antzandiagoa edukitzea. Ez bakarrik emakumetasunari dagokionean, bueno, aipatu duzu unibertsitatea adibidez eta orain gehienok unibertsitarioa garela, ba estrakzio soziala beste muga garrantzitsu bat izaten da literatur munduan sartzeko orduan. Edo, bueno, ba, gaur egun Euskal Herrian bizi diren pertsonen ehuneko oso handi bat edo hemendik kanpo jaio da edo hemendik kanpo jaiotakoen ondorengoa da eta euskal literaturan oraindik ez da nabaritzen. Ez da, orduan, bueno, emakumei buruz ari gara, baina beste arlo asko daude zeinetan, bueno, oraindik euskal literaturak iruditzen zait ez daukala euskal gizartearen antzat antzandiago eduki beharko lukeela. Itz hori gustatzen, baina normalt batzun batuen barruan egoteko, ez da? Osea, bestela, esan nahiko luke, ba, emakumeak izona baino txarragoa garela idazten, edo ba, migratu zuten zeneme alabak, beste baino txarragoa diela idazten, eta bueno, badakigu estela ala, ez da? Gero, osatzeko hori, aipatzen ditugu helduak, jakintsuak, hor, iparaldean bereziki, heldu jakintzun horiek, aipatzen zuten Euskal Herri hori, etzen egiazko Euskal Herria, nik ganezake, adibidez, Ameriketan hartzain ibili horiek, beren lorpenak baizik etituzten aipatzen. Inoiz ere, suizio dioak, beren etxipenak, eta Euskal Herri eder amesgarri hori baizik etzuten gogoan, ematen zuen, euskara zela behar bada gorazare iraunkor bat, mundu horri buruz aldiz, gogoan dut, untsa, hasieran maiatzen hor, zinez nahi genuela sartu mundu berriaren aipamena, miseriak, bortizkeria, etxipenak, eta gaur egun sozietatean ditugun mugimendu guziak, eta euskaldunak gara gure berezitasunekin, ez beti bertso zahara kantatzen, baina ezin bizirako arazo horiekin, eta uste dut hori
ikusten aldera maiatz aldizkarian eta beste batzuetan. Aipatu dituzue gazteak ere, bueno, euskal literaturaren panorama aldatu behar bada, ba, gazteen sarrerarekin ere aldatu daiteken zerbait izan daiteke, behintzat, zakit gizarteak bere horretan jarraituko duen, ala, bueno, beste ikuspegi batzuk ere txertatu daitezke, ba, bueno, bide hori aprobetsatu zere bai, ez dakit, nola ikusten duzue aurrera begirako sostenguari begira, eta ea, bueno, diskurtso aldetik ere, idazteko forman ere akaso aldatu da, baina diskurtso aldetik ere aldatu dira gauzak? Bueno, gaztetasun aipatu duzu eta nik beste gauza bat aipatuko dut, horrekin lotuta, eta da lehenengo, bueno, idazle baten lehenengo liburu argitaratzea, eta idazle baten lehenengo liburu argitaratzen duzunean, posgarria da, 20 urteko emakume gazte bat bada, edo 70 urteko gizon heldu bat, niretzat beti da gauza posgarria bat, edo aurten, adibidez, ba, 50 urteko emakume baten lehenengo liburua argitaratu dut, eta niretzat hori, ez da? Badauka zerbait ederra, literaturan beren plaza da pertsona bat lehen aldiz sartzeak, berdin da, ze adin duen edo dena delako. Gaztetasunari dagokionez, ni oso pozik nago azken bizpairu urteetan poeta gazte askok argitaratu dutelako lehenengo liburua, ba, Leire Vargas, Oian Arana, Lizar Begoña, Elena Olabe, Itzi Arugarte, Julen Apeiak argitaratu du gazte honetan, oraindik ez dut irakurri, baina eta, bueno, horrek berrituko du apurka-apurka euskal literatura ere bai, edo ez, ikusiko dugu. Niri askotan pentsatzen dudan gauza bat da, eta seriotasunarekin lotuta dago neurri batean, bon, nik 40 urte ditut dagoeneko. Osa, ez naiz gaztea naiz, eta batzuentzat, nire amarentzat gaztea naiz, baina ja ez. Iruditzen zait gauza gutxi, bueno, badagoela olako gauza gutxi argitaratzen direla nik ulertzen ez ditudanak eta ulertu ez edo inkluso esaten dudanak hau ez da literatura edo dena delakoa, ez da? Eta iruditzen zait badaukala zerikusia seriotasun horrekin edo euskal literaturan onargarritzat zer jotzen duen eta zer ez dugun jotzen horrekin, eta bueno, badaude gauzak, eta nik usto idazle gazteen artean ikusten ditut bueno, ba, gauza batzuk edo kodigo batzuk nik igual ulertzen ez ditudanak, baina gustatuko litzaidake nik gerota gutxiago ulertzea idazleen kodeak, iruditzen zaidalako horrekin ere gauza asko aldatuko liratekeela, ez da? Bai, heldutasunara heltzean, preseski, hortaz konturatzen gara. Gero lehen, urratxoren egitea adin aski handia duzularik ere, kukukandugu monja bat, 80 urtetan egindu bere lehen eskorazko lana, aldudekoa zen, eta bere haur, bere ama hizkuntza piztu nahi izan du behiro, bere haurtzaroaren kontatzeko, hori. Gero, jarruzu adin bat dugun horiek ere ikusten ditugu aldaketak idazteko moldean, iparaldean bereziki ikusten da orain euskara batuaren eragin nagusi hori, gazte batek ez du lehen bezala eskolkia erabiltzen biztan da, denek urratsak egiten ditugu, konbergentzia bat bezala bada euskara batuari buruz, baina nalere hor badugu maiatzen beti hori goraipatu dugu, behar zirela gure euskalkien aberastasunak eta ezberdintasunak ere nunbeit baliatu. Prezeski guk ere mutxiki batean, badugu zuberotara, benafartara, lapurtar benafartar nahasia, ustaritzen bezala, eta beste. Eta jende batzuk lehen urratsa egiten dutelarik, eta hasten direlarek idazten, pentsatzen dut, jadanik urte batzuk dira hori, bera Einaut Etxamendi batek, ezten zubiko garaziko mundu hori, miserian eta egoera lagian sartua imigrazioa, kanpora joatearen beharragatik, familiak deseginak, lurrak salduak, miseria horren kontatzeko erabilitu tokiko euskara, batuaren eragin handi batekin hala ere, baina
gaztek orain batzutan ikusten dugu, hemen iparaldetik ikusita, denek formatu berdintzua erabiltzen dutela, behar da kultura, gazte kultura unibertsal bat bezala eragiten ari dela. Eta ez da beti onerako, adibidez, esaldiak, bon, ez dugu erranen Prousten bezalako esaldi luzeak behar direla egin, menan ikusten da lehengo idazleek lantzen zutela espresiboa eta bereziki Etxepare medikua hor dugu eredu bezala, badakit filologia ikasten dutenek asko sofritzen dutela, omen hegoaldean, Etxeparen euskararekin, batzu irriz ikusten ditut, ez dakit sofritu dutelako gehiegi. Benan, egia da, espresioaren lantzea, indar egitea, esaldi bat ez bakarrik hiru hitz standarekin esateko. Ordan hor, beste gauza bat dugu, behar beda, bena nola landu literatura eta argitaretxeek nola lantzen ahal dugu edo eragiten ahal dugu literatura, literatura bat izan da din, hizkuntza landua eta beste, hori arazo handia da, literaturaren kalitatea eta etorkizunerako obra nagusien beharretan gira oraindik, baditugu gure asurak zaharra edo ez dakit gaurko idazle bat zuen lan ederrak, baina behar da ere landu beti hori. RF bortitzak bezala agertu, ez dakit. Zertan, hizkuntzan esan nahi duzu? Hizkuntzan erabileran? Literatur kalitatea, nola. Azkenean, bai. Liburuak idazleek idazten dituzte, eta orduan niri komplikatua egiten zait, idazle bati esatea menpeko perpausa askorekin idatzi behar duela. Baina, ez da kontra egiteagatik, esan nahi dut, ez dakidala zen neurritan gauza batzutan bai, baina azkenean guri liburuak nahiko eginda heltzen zaizkigu, por supuesto, nik ez dakit, paragrafo batean edo kapitulu batean ikusten badut esaldi labor asko daudela eta horrek irakurketa oztopatzen duela edo testua simple egi bihurtzen duela edo dena delakoa idazleari komentatzen diot, baina hortik ara, bai, eragin dezakegu argitaratzen ditugun gauza hoien bitartez, ezta? Aukeratzen dugunean, esan nahi dut, argitaratzen ditugun gauza guztiak oso simpleak baldin badira, euskal literatura gero eta simpleagoa izango da. Gauza konplexuak irakurtzen, argitaratzen baditugu gauza konplexuak irakurriko dira eta eredu hori jarrituko dion jende gehiago egongo da, baina horretarako idazleek ere gauza konplexuak idatzi behar dituzte eta idazten dira, ez dut esaten ezetz. Gero batuarena aipatu duzu edo hizkuntza gero eta homogeneoagoa dela. Standar, txaja, Nikola, barkatu Gipuzkoarrak, batzutan joratzen ditugu itxuski. Baita, horrekin lotuta, lehen ez dut aipatu, baina nik uste lurraldetasuna badala beste gauza importante bat hemen, eta zer argitaratzen dugun eta zer ez, nik beti urtero begiratzen dut katalogo, liburuak urte bukaeran urtero egiten dut argitaratu dudanaren analizi txiki bat niretzako, baina beti hori da gauza bat begiratzen dudan, hasta lurraldetasuna, eta jakina, Ipar Euskal Herriko idazle oso gutxi argitaratzen ditut, arabar oso gutxi, ez dakit orain zea, baina bost urte dara matzat, nafar gehiago, bizkaitar gehiago, eta gehienak gipuzkoarrak ez da, eta nik uste, hizkuntza aldetik ere, argitaratzen denak eta idazten denak sortzen ditu ereduak, eta eredua hori da, gero, ez da, gipuzkoarra gaitik, esan nahi dut, gero bakoitzak, idazle bakoitzak, egiturarekin konplexua izan edo ez, aukeratu dezakeen bezala, iztegi aldetik ere gauza bera gertatzen da. Ez da, nik uste, estandarizazioak batzutan ekarri dezakela homogeneizazioa, baina ez du zertan izan behar, eta euskal literaturan adibide asko ditugu, bai egitura sintaktiko aldetik, bai iztegi aldetik, bai dena delakoa, aberastasun handia dutenak. Gero, ni harinaz, propaganda guneetan, hor, esaten idatzi nahi dutenei, dutenei, bat berritasun handia dela, berragoi urtez, biblioteka handi bat adugula, eta lan tresna nagusiak bat ditugula. Gukemen iparaldean, denek uste dut badakitela, nola erran hori, eskolaren erakunde publikoak landu zuen gauza, bat ditugu erakunde batzu lagungarri direnako soki,
Eta biblioteka horrekin, eta eskualtzaindiko gauzak ere aipatu behar ditut, hor iztegi berrituak eta bo, adierazpenekin, ez dira bakarrik leksikoak, badira erabil moldeak ere, eta horiek landu behar dituela idazte batek, gomendio hori uste dut egin behar dela guziei. Eta beste gauza bat, erranduzu Gipuzkoan, zarete eta bo, Bizkaiarekin pixka bat, baina elkarlan hori bedakit bidazua zabaltzen ari da batzuetan, eta ez imigratuen dako bakarrik, minan gure artean ere elkar lan oso guti egiten dugula, ni beti kezkatzen nahuen gai bat da, elgar ezagutzen dugu, baditugu azokak eta eskerrak hemen ziburuko egununen antolatzaile, elkarrekin bisolas egiteko, behar ginuke ez dakit argitaletxean artean, ez foro bat zerbait egin edo elkarrekin mintzatu, zer ditugun arazoak, eta uste dut elkar laguntzen aldugula ere eta elkarri pasatu liburu batzu, gero egia da. Iparaldean berean, elkarrekin, bo, hori eskatu nien elkarrekoei, hor elkarlan bat egiteko, zer, bereziki laguntza zerbait idaztea imaiteko, zenta irabaziak elkart, hori ekonomia ipatuko du ziburazki, minan ez gira berazten gure argitalpenekin, baina kalitatearen zat eta elkar ezagutzeko eta motivazioaren dako, zenta idazleak, badakielarik bere atzean duela argitaratzaile bat behar bada, baina hori baino gehiago euskal mundu bat eta honekin batean irakurlego bat, informazio sare bat, informazio hori oso garrantzitsua baita, egiten den lanei buruz, egiten dute goraipatu behar da. Argia eta berria ez ditut gaitzitsiko, biztan da, baina beti eskasak beti ikusten dira. Eta hola, orduan, badugu zer egin. Bai, bai, eta nik uste askotan, bueno, askotan komentatu izan dugu zuk diozun bezala horrelakoetan ikusten dugu elkar argitaletxeetan gabiltzanok, azoketan, eta askotan komentatu izan dugu beharko genditu gelezkela espazio gehiago, baina aldi berean denborarik ez dugu, eta hor katramilatzen gara. Ipagaldean izan da segeretu bat, Baskariena. Papar egiten dugu, eskualtzanean biltzara, baskaltzanean biltzara bezala salatu zen. Baina Baskari batean gogoak lasatzen dira, koldo, eta erreskiago denbora elkarrekin pasatzea, eta bilkura bat ordu batez egitea, eta ez da aski, ne ustez, eta barkatu. Hori Baskarien kontu hori, ez da gitu. Bueno, gauza kontu dezentea epatu dituzue. Eldu nahiko nioke argitaletxe neko txiki izatearen, bueno, garrantziari epatu duzue, literatura egiteko eran eragina izan dezake noski, akaso malguakoak izan ere bai, beste batzuekin alderatuta akaso, bueno, batetik eta bestetik edan da, ba, egiteko formak ere aldatu daitezkelako, baina horrez gain ere, ekonomia aipatuta luzien, noski, txikiak izate horrek ere, katran mila batzuk ekarri ditzazke, ez? Egunerokoan, batzuetan mintzat, zuek esusaren kasuan ere? Nik, bueno, esan behar dut, sorte handia izan nuela Susara heldu nintzenean, momentu honean izan zelako, eta bueno, ba, azkenean, ekonomikoki ondo egon edo txarto egon, normalean ez da aipatzen literaturari lotuta, baina oso importantea da, erabakiak baldintzatu ditzakeelako, eta bueno, ba, ni momentu honean heldu nintzen eta ez dut beldur ekonomikorik sentitu edo presio ekonomikorik sentitu editore moduan erabakiak hartzeko orduan, eta nik uste hori oso importantea dela. Eta orduan ez dut liburu bat argitaratu gabe utzi behar ez duelako salduko, eta adibidez apustu egin dezakegu, ba, iaz, ez dut 10 poema liburu argitaratu genituela, horrelako gauzak egin ditzakegu, eta baina, bueno, importantea da nabarmentzea hori egoera jakin batzuetan egin daitekela, beti ezetz. Eta gero, horretaz aparte, nik uste, hau ja, ez Susari buruz, euskal literaturari dagokion gauza bat dela, eta da, txikia izateagatik, apur bat ez duela funtzionatzen exactamente literatura handiagoak funtzionatzen duten bezala, horrek ez du esan nahi ideala denik, baina bueno, nik batez ere gaztelaniaz egiten den literatur argitaratzen duen literatur mundua ezagutzen dut, holan hurbiltasun
minimo batekin, eta bueno, ba, han liburu mota batek saltzen du asko batez ere, baina euskal literaturan posible da adibidez, ipuin liburu batek 6.000 liburutik, 6.000 letik gora saltzea, eta nik uste hori badela nabarmentzeko gauza bat, ezta? Saltzen den guztia ez dela bestseller kontzeptupean sartzen den zerbait, eta osaokoak funtzionatu egiten duela, eta ez naiz berriro, badakit, maila batzuetan, beste maila batzuetan ez, eta por supuesto liburu batzuk oso oharkabean pasatzen dira, naiz eta liburu onak izan, baina iruditzen zait badela ezberdintasun bat beste literatura batzuekiko, badela liburu mota bat hemen funtzionatzen duena, hemendik kanpo ez duena, o literatura handietan ez duela hain ondo funtzionatzen, edo beste gauza batzu funtzionatzen dute askoz ere gehiagota. Bueno, nik hori nabarmenduko nuke. Bai, eta nabarmentzen den gauza da ere 40 urtez, nola kultura eta argitalpen gintza, kultur industria bat bilakatu dela, eta bon, industria eta kultura hitzak parekatzea itxusi da batzuetan, mainan argitaletxe handiek, beren langileekin, egokitu behar izan dute errealitateari. Hots, adibidez, Jaurlaritzak emaiten dituen laguntza publikoei, Nafarroako gobernuak ere, eta iparaldean hemen eskuararen erakunde publikoak, eta bon, ere eskuararen eskuararen kultur erakundeak ustaitzekoak ere egiten dituen laguntza batzu, horiek garantzia dute, baina gure kasuan behintzat ez dugu inoiz langilerik pagatu ahal izan, eta horrek eskatzen du gure argitalpenen dako, gure eguneroko lanaren dako, dohainik ibiliko den, eta hastia duen norbaiten baliatzea, orduan ongi etorri jubilatuak eta erretreta duten horiek zorionez biziarazten dute, bo, aitortu behar dutan ala nahi zen, bo, adinean ez dut hori gordetzen ahal. Benan, horiekola egia da toki berezi bat dutela argitaletxe txikiek, behartzen bali bat dugu munduko literaturan historian, bo, argitalpen txiki eta edizio txikiek historikoki toki handia hartu dute, pentsatzen dut Renboren infernuko sasoin hori, 1945 Bruselasen egin zituen, bo, gero aipatu zen hileta gero gehiago, baina adibidez, ez da baita ezpada kopuru handienak, eta 6.000 zenbaki hori eman duzu, ikara bat ematen dit, guk egiten ditugu, normalki 150 liburu lehen tirada batean, saltzen balimada beste 100, eta bo, eman dezakon, 150 salbu kasu berezi batzuetan, Matin Etxamendi batek bere Ameriketako abentura kontatzen duelarik, 500 bat edo saldu ditugu, hori gure muga handienak dira. Gure bildua da ere, gure errealitatea da ere, hegoaldean gutxi erosten direla iparaldeko gauzak, ustea baitute ezin dela ulertu, eskualdun frantsesen pekatu hori bizkarrean dugu, eta iparaldean berdin, uste dute eskuara espainol hori ez dutela ulertuko, baina hori aldatzen den gauza bat da, baina errealitate bat da ere, gainera guk hemen eskoletan ikasi dutenak, lehen katiximarekin ikasten genuen euskara irakurtzen, baina jendek ez dute ohiturarik eskoraz irakurtzeko, eta azken batean irakurketaren gai nagusi hortarat uste dut leheratzen girela baitez bada, eta irakurketaren politikak, irakurle klubak, mediatekak, eta horiek oro sartzen baitira, iparaldean behintzat indar berriekin, eta eskertzekoa da, baina gu beti apal eta ahul egoten gira, ez du egan nahi, egin ditugun liburu batzu, ez direla obra nagusi batzu. Hare, gure, astuak bere burua laudatzen du, baina markatu. Baina egia da. Beretze hemen utzik beharko genuke, ez dakit publikotik galderaren bat egiteko paradarik izan dezakegun, bestela mentxe utziko dugu. Bueno, mikroa ireki dezakegu, norbaitek zerbait esan egin balema du. Adi egon goztiren. Bueno, bai Leire eta bai Luzien, eskerrik asko, mahai inguru honetan elkartzeagatik. Zuri.